Amaia Arroyo, profesional... Klik. Betzuekin ikasteko aukera izatea, plazer bada. Eta gainera, nire gaixa baldin bada, barduan eta hobeto, ez? Baina, bueno, plea lantzera. Azalpenak ditu, hiru bata, bale? Hiru azalpentxo. Bata, zer egin behar dugu plea garatzeko, bai? Beste bat, zer egiten dugu plean, eta zer da plea. Vale, orduan, definizio hori amaieran berriro berregituratzea espero dut. Bai. Zer behar dugu plea garatzeko? Normalean hasten gara definizioekin, baina buelta bat eman behar dutzat bestela. Bueno, ba, nire ustez, hau da, bueno, nire tesian garatzen ari nazen alor bat, eta, bueno, ba, ez basasea doz, edozin momentutan, altzao eskua, komenta, osea, sentiru libre nei mozteko, bai? Orduan, nik ikusten dutena da, plea garatzeko lau alor edo eremu garatu behar ditugula. Vale? Orduan, alde batetik ditugu gaitasunak. Egisa da, eta hori da, bueno, evidentia destakendu lasana, begibistakoa da, gaitasun digitala garatuta auki behar dugula plea garatzeko, edo plea garatzean gaitasun digitala garatzen dugula. Bai? Piskat, bin orantzkotan gertatzen den gauza bada. Gaitasun digitala ez bakarrik erramintzak erabiltzea, bai? Osea, informazioa, komunikazioa, osea, atzo komentau ziren, Maite komentau zituen, alor guztiak, bai? Baina, pleak ez dau digitala bakarrik bere gain hartzen. Pleak eskatzen duzku beste gaitasun bat, bebai, garatzia. Eta zer da, ikasteko gaitasuna, bai? Osea, azkenian plean, ikusiko dugu poliki-poliki, baina plean itzen duguna da, ikasi, bai? Ez informatu, komunikatu hori da nire bai, baina ikasi egiten dugu. Orduan, ikasteko gaitasuna behar-beharrezkoa da pleari etekina ataratzeko, bai? Gaitasunak, eta bigarren alorra da, nire ustez, jarrerak. Iratxerekin landu ditugu bai olako sinesmenak eta jarrerak urten die, baina, bueno, ba, hemen be aipatutan euskan. Eta alde batetik, uste dut oso garrantzitsua dela plea garatzeko, aldaketen aurrean jarrera baikorra izatea. Zergatik aldaketen aurrean jarrera baikorra? Azken finean, biztigaren gizartea oso azkar aldatzen doie. Eta erabiltzen ditugun erramintzak eta ikasten dugun modua eta gauza asko, erabat aldatzen dira, atzo komentatzen zane. Lala urte bukatu noen karrera eta hori sentitzen dut, bueno, ba, hori da plearen barruan lantzen den gauza bat, ez? Osa, edo eukibiko ginuken gauza bat. Osa, aldaketen aurrean jarrera baikorra. Osa, behintzat, bueno, ba, gai izango naz, poliki-poliki, garatuko ditut estrategiak aldatzen eta hobetzen joateko. Eta etengabe ikasten jarraitzeko motivazioa horrekin lotuta dau. Jarrera baikorra eta motivazioa, bueno, ez dago zabera, nire ustez, jarrera baikorra eukizeike, baina motibota egoteko beste zerbait behar da. Orduan, hori, be, plea garatzeko ezinbestekua da. Osa, euki behar dugu motivazioa, intrinsekua, zer kanpo motivazioa oso ondo dago, diruz laguntzen botzue, ba, motibota egongo zare, edo eskatzen botzue, motibota egongo zare, baina motivazioa ona benetan barrukua da. Eta hori da, plea garatzeko oso puntu garrantzitsua. Hau da, baliabide natala izango da lauretatik piskat ezagunena, ez? Plea garatzeko erramintzak ezagutu behar ditut, eta maneiatzen jakin behar ditut. Bai, behar dugu, baliabide teknologikoak behar ditugu gure plea garatzeko, ikasteko oso erabilgarriak dielako gaur egun, sarean kriston informazioa dolako, nahiz eta jakin informazioa eta jakintza ez da labertina. Baina, bueno, horrein usteo danok eltzen garela. Hemen baldin bagaz behintzat horrekiko jarrera badaukogu. Egisa da azken aldi izan, plea, batez be, irudikatzen dugunean, itxen duguna da, baliabide teknologikoak jarri. Eta nire ustez, plea baldin bada ikasteko modu bat, edo behintzat hori irudikatzeko modu bat, baliabide ez teknologikoak be, plean barruan, sartu biko lirak ez, ez? Nik pila bat ikasten dut nire familiaren gandik, nire lagunekin eta nire mutilakin pila bat bebai. Orduan, baliabide ez teknologiko horrek edo liburutegi bat, ojo, kuidau, existitzen diela, ez? Askotan Wikipediara goiez, ez dakizzer, baina, bueno, hor daz,
eta baliabide teknologikoak be euren garrantzia daukieta. Nik hemendik ba bueno, ba pizkat hori azpimarratu nahiko neuke. Eta azkenengo atala izango litzateke ikuspegia, edo hezkuntzaren ikuspegia. Azkenean, lehengo iratxekin behurten da konstruktibismo apur bat, eta nik uste dut plea garatzeko, edo ondo garatzeko, edo probetxu bat aratzeko, edo pixkat oso, ez dakit nola esan, bere pisu guztiarekin aprobetxatzeko, ondo ulertu behar ditugula konstruktibismoa guk eraikitzen dugulako gure jakintza, ikasliek bebai, baina bueno, pixkat irakasleen puntutik ariko naz momentu honetan. Eta gero konektibismoa. Konektibismoa da hezkuntza teoria bat pixkat gure dauena erantzutia gaur egungo ba, egoera edo gizarte digitalari, ez? Eta George Siemensek, bueno, 2010 inguruan proposatu zauen, artikulu baten, eta esaten dauena da, bueno, ikastia gaur egun aldatu indala. Osa, ja ez dala informazioa, da oso oso evidentia da, eh? Ez dala informazioa eukitzia edo jakintza hemen barruan eukitzia, baizik eta gai izatia konexioak itzeko, bai informazioaren artia, bai pertsonen artian, eta konexio horrek benetan die ikasten laguntzen duzkuenak, gutxi gora bera, hola, simple esan da, bai? Hortan, bueno, ba, memoria jartzen dago pixkat kolokan, zertarako behar ditugu datuak gogoraztia, ba, klik baten baldin baduzko gudatu guztiak, pixkat, hortik doi, ez? Orduan, plea ondo garatzeko, ba, ulertu behar dugu alde batetik guk eraikitzen dugula gure jakintza, ba, pertsonekin, erramintxekin, liburuekin, baliabideekin, eta bestalde, ulertu behar dugu, horri ikastia azkenian dela konexioak itxia, eta konexio horrek itxen dugunean, ba, sortzen dela benetako ikaskuntza. Hori oso, ez dakit, oso, nire ustez oso, oza, findu beharreko gauza bada, ondu lertu behar da, baina nik uste dut oso oso interesgarria dela. Eta gero, pleak bebai, itxen dagoena da, nire ustez, jarri pixkat indarra emun edo azpimarratu, hezkuntza ez formala eta informalak daukun garrantzisa, daukien garrantzisa, ez? Azkenean, formalian ikasten duguna, karrera baten, master baten, eskolan ikasten duguna ondo dago, baina hortik kanpo jendearekin komunikatzen eta konexio horrietan ikasten duguna ba, oso oso baliagarria da. Eta pleak hori ba, pixkat begi biztan izten duzku, ez? Eta nik uste dut ba, hori ba, garatzeko beti zentratzen garela baliabideetan, baina ba, pentsatzen badugu plea dela ikasteko erramintza bat edo ikaskuntzaren ikuspegi bat, ba, zabaldu egin behar dugu, eta hiru gauza horrek kontuan hartu. Horraino, zer behar dugun, baina, bueno, zer eitzen dugu plean, zer eitzen dugu? Bueno, bale, lehenik eta behin, plean informatu egiten gara, informazioa jasotzen dugu, bai? Hor jarri itxut egunkari batzuk, ba, egunkarixak be, plean parte izan daitezkelako, nik ez dute egunkarixa erosten, baina igual zuetako batzuk, bai? Eta hori nire ustez be, plean parte da. Komunikatu itxen gare, plean. Adibidez, zare sozialak erabiltzen ditugunean, nik adibidez Josikin, oza, egunero ez gara biltzen, baina zarian egunero gauz, ez, konektauta. Eta komunikazio horretan asko ikasten dugu. Eta adibidez, ba, Twitter horretarako erramenta oso potentia da. Arazoa konpontzen ditugu. Nola da hori? Ba, bueno, gure plearen elementuak erabilita, nik uste dut arazoa konpontzeko gai izaten garela. Adibide tonto bat jarriko zuen. Aurreko baten, kuadriakuekin kafetxo bat hartzen, sortu zen Hego Afrikako hiriburua zein zen galdera, ez? Eta nik, Johannesburgo, ez? Eta bai, Johannesburgo, seguro, ba, ez, ba, bai, bastak izan. Bueno, atara ginen Wikipedia, eta, bueno, ba, horri esker nidakit, Hego Afrikak daukola hiru hiriburu. Bata administratiboa, bestia legala eta bestia ez dugu gogoratzen. Orduan, bueno, oza, adibide tonto bat da, baina gisa da, ba, ba, bizitzako momentu batzutan, teknologiare esker edo informazio iturri, beste informazio iturri batzuei esker, ba, arazo batzuk edo behintzat egoera batzuen aurrian, irtenbidea topau aldogula. Eta hori, ba, bueno, errealitate bat da, gaur egun, zorionez. Zer egiten dugu bebai? Egiten dugu,
sortu. Eta hau da, bueno, kriston aldaketa egonda hemen. Oinezkare, ez dugu itzen bakarrik kontsumitu. Sortu egiten dugu, ekoizdia gare, ez? Prosumer erdera esaten da moduan. Orduan, sorrera honek emuten duzku gure jakintza areagotzeko edo handitzeko estrategia edo behintzat baliabideak. Ze, ez dakit entzungo zuen, baina nire ustez, oindala gutxi entzun hauen, baina oso oso interesgarria da, learning by teaching. Eta nik uste dut hori, behintzat, irakasle ibilizarienok sentiruko zinutela, zuek jartzesarien ean gai bati buruz ikertzen, eta pixkate ikaslei gauzak bilatzen, eta konexioak itxen, eta doni, bapatian esatu zu, ostras, nik honi buruz ikasi dut, ez? Orduan, sorkuntza lanak be, badia ikasteko baliabide bat. Eta gero identitatea sortzen dugu. Gure plean, komunikatzen garenean, sarian batez be, zeharka, identitatea sortzen dugu. Profil bat daukogunean, edo zerbait esaten dugunean, komentario bat itxen dugunean, guri buruz, irudi bat ematen ari gara. Eta gainera, ez gu bakarrik, besteok be, guri buruz esaten dauena, gure identitatea sortzean prozesua da. Orduan, nahi eta nahi ez, identitate digitala badaukogu, kalian identitate bat daukogu moduan, ze bizitza digitala, bizitza erreala da. Osa, lehen zan, bizitza digitala, bizitza analogikoa ez, baina oin dana bat da, lehen abatarrak erabiltzen ziren, ez? Osa, nik bentsat ez nagoen jartzen, edo ez izenak, ez? Garai baten. Eta oin ez, oin interneten zure argazkia jartzen duzu, zure izena, eta identifikatu itxezare, orduan, identitatea sortzen du. Orduan, hemen, dutena pizkata, bueno, hau ideia batzuk, da, ez dana, baina, ideia batzuk hartu dutza David Alvarezi. Ze, David Alvarez, ez dakit ezagutuko duzuen, balizai da Twitterren eta sarian, oso pertsona potentia da, oso pertsona jatorra gainera, granaino, eta bueno, berai hartu dutzat ideia batzu. Azkenean, hemen gure izan dut pixkat ditxkom ereduarekin korrelazio bat itxia, ez? Informatu itxen gara, komunikatu itxen gara, arazoa konpontze ditugu, sortu, edukia sortzen dugu, eta identitatea sortu eraiki egiten dugu, ez? Eta bueno, nik uste dut pixkat korrelazioa zuzena dala, ez? Ditxkom ereduarekin. Eta horregatik, badaz beste eredu batzuk, eta nik uste dut aztertzekoa diela, baina bueno, egisa da, honek emuten dozkula ikuspegi bat, nahiko argisa, ez? Pleari dagokizonez. Eta azkenian, zer itxen dugu? Ikasi, da? Ikasteko estrategia bat, ikasteko ikuspegi bat, ez? Eta hortara doie, piskat, urrengo, zera, etze arraio da plea, ez? Nik uste nagoen erramintza multzo bat zala edo piskat zer da. Bueno, hemen aipatu behar dutzu, Jordi Adel eta Linda Castañeda, die, bueno, Valentziako eta Murtziako Unibertsitateko bi irakasle, eta, bueno, egisa da, plearen kontzeptua, 2004 inguruan uste dute agertu zala, eta zan kontzeptu teknologiko bat. Zan kontzeptu puramente teknologiko. Bai? Baina, bueno, poliki-poliki, joan da aurrera, eta ikuspegia bihurtu da teknopedagogikoa. Bai? Eta da pizkat, iratxek azaldu itxun gauzekin lotura itxun dauen ikuspegia edo. Eta eurek, erderaz dago, baina bueno, euskeratu dut, pertsona bakoitzak ikasteko sarritan erabiltzen dituen tresna, informazio iturri, konexio eta jarduera multzoa. Hori da eurek esaten dauena. Bai? Eta nik uste dut, bueno, literaturan behintzat bihurtu da pizkat erreferente definizio hau. Bai? Hemen nik bi gauza azpimarratu nahi ditut. Alde batetik, bakoitzak. Orduan, gauza pertsonala da, ez? Personal, esaten da, ja, gehiago, izenak esaten dago personal. Baina, pertsonale izatiak, nik uste dut, merezi dauela pixkat gogo eta itxia. Orduan, itxen dugunean, gure pleari buruz hausnertzen dugunean, pentsatu behar dugu, guria dala. Eta ondokuak, eta nik ez dugula ple berdin aukiko. Ez dugulako berdin ikasten, eta ez dugulako baliabide berdinak erabiltzen. Baina hori ez da txarra, ez da ez obia, ez txarraua. Osa da niria eta nikola ikasten dut, ez? Eta gero ikasteko, hori da azpimarratu behar dana, kontzeptu honetan. Ikaskuntzaren ikuspegi badala, bagabiz pixkate errepikatzen, bai?
Eta azkenik, pixkat hau, eta nik hau, pixkat, egin behar dut azpimarratu, ez? Beti tresnetan zentratzen gara, ez? Baina hemen, zean definizioan, agertzen die tresnak, agertzen die informazio iturriak, agertzen die konexioak, hau izan daiteke pertsonekin, bai? Eta jarduerak. Ordan, ez da bakarrik tresnak. Ose, askotan, tresnaz betetzen dugu gure plea, baina utxik da, ez badugu tresna horiekin konexiorik eitzen, ez badugu tresna horiekin jarduera ikitzen, ez dauka zentzurik. Bai, ulertzen da? Bai. Bueno, orduan, oraino nire txapa, eh? Klik ez, klik, klik, klik.